Erlojuaren orratzak alderantziz, taktik, sekretutxo bat daukanik, ez gorde begietan malkorik, Espainetan irria zintzilik. Kaixo, Eugeni, zer moduz? Ondo eta zu? Ondo, Ondo. ilusioakin hemen zugekin egotea. Ilusioan nirea zure jarraitzailea naiz eta badakizu. Bai, eta eskerik asko, Ez horregatik. Beno zeliga. Aizu, beno negera, noga ekarri nauzu. Zer jale hona hau, nunago. Hemen gaude Bilboko txosnagunean, eta zehazki Euskalgunean hemen daukadalako nik ere nire konpartxa, Euskalaren aldeko konpartxa. Eta nola eta antolatu duzue konpartxa hau, ero? Konpartxa bakoitzak ditu bere helburuak edo bere ideiak, eta orduan gurea da Euskararen aldeko konpartxa. Orduan biltzen gara lagun talde handi bat, eta lehenengo montatzen dugu txosna erraldoi hau, eta gero egiten ditugu barrako txandak edo sukaldeko txandak, eta egunean zehar, egunero, oste nagusian zehar, eta gero baita urtean zehar ere antolatzen ditugu ekintza ezberdinak. Bukatuko duzue lehertuta. Lehertuta, 3 egun bakarrik daramatzagu eta nila begizuloekin. Gero, hemen launean zaudete, baina gero behin bukatuta zuek ere parranda egin nahiko duzue. Bai, egunero egiten dugu, alden guztietan parranda eta lana hor uztartzen ditugu. Nire goidot, zonaz aparte eta beste kontu batzutan aparte San Filippo zaude. Hori da. Zer da San Filippo? San Filippo umeen Euskal Elkartea edo Basque Asociación del Síndrome San Filippo da Euskal Herri mailan San Filippo gaitza pairatzen duten umeen eta gurasoen elkartea. Eta San Filippo gaitza ez da oso ezaguna gaixotasun arraro bat delako. Bi gametoak haurdunaldi batean genaren eramaleak badira, 25% probabilitatea dago aurra San Filippo gaitzarekin jaiotzearekin. Honek esan nahi du jaiotzen diren 50.000 aurretatik bat bakarrik jaiotzen dela gaixotasun honekin. Eta sintomak askotan konparatu izan ditugu Alzheimerraren sintomekin, aurrek ohiko garapena izaten dute 2, 3, 4, 5 urte bete arte, eta gero hortik aurrera hasten dira dena ahazten. Eta orduan adineko pertsonekin gertatzen den bezala, hitz egiteari uzten diote, ibiltzeari, artikulazioak eta muskuluak gogortu egiten dira, eta gero zoritxarrez eriotz goiztiarra dakar nera bezaroan edo. Eta hemen Bilbon badugu kasu berezi bat, non Naiara eta Jose bikoteak dituen 3 seme-alaba eta 3 San Filippo gaitzarekin. Naiara Jose eta semeak merezi dute hemenik musu handi bat butako diego. Naiara, Jose, Araitz, Izon eta Unai musu handi bat. Zuentzat. Bueno, kontatu zidazu, San Filippon hasi zinela voluntario bezala 16 urtekin. Bai, 16 urteekin ikusi nuen telebistan, Naiara gertu zen bere egoeraren berri emanez. Eta egoeraren berri izan nuenean, pentsatu nuen honena zela nire esku zegoen guztia egitea eta laguntzea. Eta orduan hasi nintzen gauza txikiak egiten ikastolan nire esku zegoenarekin, eta orain esan dezaket ia familiaren parte naizela, egunero dute nire berri, egunero nago haiekin, eta egia esan nire honena ematen dut eta ahalik eta gauza guztiak egiten ditut, haien bizikalitatea hobetzeko eta egunerokotasunean ahalik eta hobekien egoteko. Zerekin zamolta antolatzen dira San Filippoko? Adibidez, nik egiten dudan ekintzetako bat da, Unairekin, Naiararen semereik txikienarekin saskibaloia egin. Orduan, bera saskibaloi taldean dago eta nik berari laguntzen dio saskibaloian jokatzen,
eta horrela berak ere kirol apur bat egiten du, gorputza mugitzen du eta hori berari ondo datorkio. Baina gero elkarte bezala antolatzen ditugun ekintzak gehien bat bideratuta daude dirua lortzera. Izan ere badago entsegu kliniko bat, non sendatu alko lukeen San Filipo gaitza. Eta, claro, horrek diru asko balio du, milioiak eta milioiak, eta gainera, entsegu kliniko bat izan da, eta ume gutxi egon da, farmazeutikek ez dute entsegu aurrera eraman nahi. Orduan, denak dira dirua biltzerako ekintzak, eta diru horrekin egiten duguna terapiak ordaindu, eta gero entsegu klinikoa nolabait gugana hurbildu. Jendeak nola agertu du elkarte honen berri? Hasiera batean egia esan, Stop San Filipo estatu mailako fundazioan geunden, eta horrek lagundu zigun ere estatu mailan ezagun egiten. Baina San Filiporen booma nolabait esatearren izan zen, Naiarak bere berri eman zuenean esan ez 3 seme-alaba zituela eta berak bizitza atzera kontu bat bezala bizi zuela, eta hortik lehen abestu dugun abestiaren taktik hori, haien seme-alabak egunero apur bat galtzen dituelako, eta hori kontatu zuenean telebistan eta gaztelerazko hainbat telebista kanaletan ere famatu egin zen. Eta jendeak egia esan harrera polita egin digu eta ekintzak egiten ditugun guztietan etortzen dira laguntzera eta egia esan ezin gara kexatu. Euskaldunak oso eskuzabalak gara. Hombre, eskameak da, Bai, eskuzabalak gara. San Filipoko abestia galdeta zukitatu zenuen, hain zuzenaka Purixipoko Marimatoi Palazuentzako zerretan zentratu zinen letra idazterakoan. Egia esan nik noiz baita idazten ditut nire bertsoak edo nire olerkiak eta orduan idatzi nuen hori eta nik nola ez nituen ezagutuko Pirritx Borrotx eta Marimota, ork ez ditu ezagutzen. Eta txikitatik asko maiten nituen eta beti ikusten nituen, eta orduan joan nintzen behin haiengana eta esan nien begira hau idatzi dut, eta berehala esan zidaten, guk abesti bat egingo dizugu honekin. Eta abestia idaztean edo olerki hori idaztean zer pentsatu nuen, ez dakit. Haiek zen duten bezala, begiratzen nien umei begietara, eta begietara begira, haiek esan nahi zuten hori edo jaso nuen eta idatzi nuen. Zer izan da zuentzako kanta hori begenizkan agertzea? Niretzako ohore handi bat, gaur iaia zurekin egotea bezala. Ohore handi bat eta momentuan lotxa baita ere, hor agertzen da zure argazkia eta jartzen du San Filipo hitzak nerea Godoi eta nire argazkia, eta gonbidatu ninduten Garate estudioetara haiekin ikustera grabaketa, ipuintxo bat grabatzera bestiaren aurretik, eta ohore handia poza eta lagun handiak garela esan dezaketarro. Esan duzu bestada ere idazten duzula. Zerbait ze helburuekin? Helburua egia esan ez daukat oso argi. Egia da lasaitzen nahuela idazteak edo nire sentimentuak adierazten laguntzen didala. Terapia bat. Hori da. Terapia bezala laguntzen dit idazteak, eta gero zorionez lagun honak ditut edo jatorrak behintzat eta esaten diate ondo idazten dudala. Orduan bidaltzen diet lagunei idatzitakoa eta gustatzen zaie. Orduan urtebetitzetan zoriontzeko eta ere erabiltzen ditut bertsoak eta olerkiak eta. Bueno, gara, Mila esker zuri, Eugeni. Momentu hau oparitzagatik eta midaleko diego musua handi bat gure ikustea. Bai, eta gero nik ikusten dudanean niretzako ere musua. Bale, ba. Agur. Agur!